jartzen genduen, esan duten moduan, bere bizitzaren kontu batzuk eta bar, eta pentsatzen genduen, karo, udalak ezin dauz, besteri barik, erakusketa bat, eta erakusketa areto bat, edozein modutan, osea, bueno, hor justifikazio bat egon bida, edo arrazoi bat. Eta hor derri hor da, berriz esaten dutzuet, espliketia, zein zan gure ustez arrazoia. Zergatik Pilar, zer egin zeuen Pilarre, zer ibili deukieuen, eta horretarako hori be idatzien izan eta jantzien izan. Eta hor, jente askoren gana jogen duen, eta benetan guretzako oso aberatsa izan da, joditugunate guztiak zabaldu ikakula, eta Pilarrek zenbaterako, honespena eta zerabait esateko harrera ona zeuken jentearen aldetik. Juan Ramoni eskerrak emungi jako, bere datuagatik, Marinatiri, Piliri, hainbat persona, eta beste askok, zabenik hau kontakutzu, baina ez esan nik esan dotenik. Eta hori jasotzen duzu, ipintzen duzu, eta bai.